Kaixo denoi asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Bizkaian azken 30 urteetan izan den suterik handiena piztu zen orain urtebete Bermeon. Oraindik orain ondorioak agerikoak dira eta laguntzen beharra azpimarratu dute bai kaltetuek eta baita Bermeoko alkateak ere. Urtebete joan da Bizkaian azken hamarkadetako suterik larriena piztu zenetik. Eta gaur egun oraindik amesgaiztoa bizi dutela diote suteak kaltetutako askok eta askok. Etxe bizitzak eraiki behar dituzte, baina horretarako dirurik ez dutela diote. Bermeoko alkate Idurre Bidegurenek ere laguntza bereziak eskatu ditu, egoera bera ere berezia delako. Familia horien beharrizanak aldatu egin direla esan du Bidegurenek, eta diru laguntzak momentu honetan ezinbestekoak dituztela. Espainiako gobernuaren partetik baina ez du laguntzarik izango udalak, ez dugune hori hondamendi eremu izendatuko eta. Herritarren eta elkarten aldetik bai, laguntza izan dute kaltetuek, eta gaur ere, jaialdi solidaria egingo dute Bermeoko kafe antzokian. Herritarren eta hainbat enpresa komiteren babesa jaso dute Gernika Lumoko Totorika hauenako langileek. 14 egun daramatzate kalean greba mugagabean eta zapatuan manifestazioa egingo dute. Borrokan daramatzaten 14 egunetan elkartasun keinu asko jaso dituzte Totorika hauenako langileek eta herritarren babesak borrokan jarraitzeko indarrak ematen dizkiela esan dute. Hala, zapatuan manifestazioa egingo dute Gernika Lumon. Eguerdiko 12:00 hasiko da Merkuriotik. Kalean bertan jasotako babesaz gain, eskualdeko enpresa komiteen atxikimenduak ere batu dituzte manifestaziorako. Rinderreko, Ebakiko, Muruetako, Ontziolako, Seberaltubeko, Barzilako, Asti Fundazioko, Losaleko eta Salika eta Zerratz kontserba enpresetako komiteez gain, Gernika Lumoko eta Bermeoko udaleko langileek eta Bermeoko gizarte ongizaterako udal patronatuak ere babesa erakutsi diete Totorika hauenako langileei. Gernika Lumoko alkatearen erantzunik ez izatea ere kritikatu dute langileek. Elkartasuna non nahi, baina ezin dugu bizi salatu barik Gernika Lumoko alkatearen Jose Mari Gorroñoren jaunaren arduragabekeria. Herrian 20 lanpostu galduko direnean, bere herriko 20 langile eta gure familiak bizi dugun egoeraren aurrean, guk egindako eskaerari erantzuteko gai ere ez da izan. Are gehiago, gurekin biltzea ere ez dugu lortu, ez da oposizioarekin ere. Eta Bizkaiko kontserba enpresetako langileek bertan bera utzi dituzte hitzarmena aplikatzea eskatzeko deitutako lanuzteak. Aste honetan ateratako sententzia batek dioenez, 2007an sinatutako hitzarmena aplikatu behar diete sektore horretako langileei. Azken bi barikuetan lanuztak egin dituzte Bizkaiko kontserba enpresetako langileek labek deituta, baina egin behar zuten 3. lanuztea deskonbokatu egin du sindikatuak. Komisiones Obrera sindikatua jarritako demanda bati erantzuna emanez, 2007an onartutako hitzarmen kolektiboa errespetatu egin behar dela esan du epaitegi batek. Hori dela eta Bizkaiko kontserba sektoreko enpresa guztietan orain arte aplikatu duten konbenioa aplikatu beharko lukete. Hala ere, hitzarmena berritu beharko litzatekeela dio sindikatu abertzaleak, eta horretarako lan egingo duela. Urte hasikerako denboraleek utzitako kalteak konpontzen hasiak dira. Besteak beste, Bermeoko olatu horma hormigoiarekin indartzen hasi dira. Denborale zakarrek eragindako kalteak handiak izan ziren hainbat lekutan, eta handiak dira haien ostean egin beharreko konponketak ere. Lanetako batzuk hasi dituzten arren, asko eta asko ezin izango dituzte astesantuko oporraldirako amaitu. Hondartzak garbitu eta areatzeetako azpigitura konpontzeaz gain, besteak beste, Mundakan, Sukarrietan eta Bermeon hasi dituzte enbaten ostekoak konpontzeko obrak. Bermeon, esaterako, egoera txarrean zeuden galtzadarriak kendu eta behin-behinean hormigoizko solatekin bete dituzte. Kaia berreraikitzeko lanak amaitzean egingo dituzte behin-betiko lanak. Horrez gain, Frantzuen haitzetako iparraldeko horma eraitzi dute. Mundakako Txorroko Puntan eta Sukarrietako Toña hondartzaren inguruan eragindako kaltea konpontzeko, bestalde, 38.000 euro eta 20.000 euroko partidak aurreikusi ditu Espainiako gobernuak urrenez urren. Eta Busturialdean inbertitzeko eskatu dio Ur-Partzuergoak Eusko Jaurlaritzari. Lurralde eta ingurumen batzordean izan zen eguaztenean Ur-Partzuergoko presidente Iratxe Arriola.
Iratxe Arriola Busturialdeko Urpatzuergoko lehendakariak Urdaibaiko saneamendu sarea amaitzeko konpromisoa har dezan eskatu dio Eusko Jaurlaritzari lurralde eta ingurumen batzordean. Egun, 3 kolektore falta dira hondakin ur guztiak Lamiarango araztegida bideratu ahal izateko. Musika eta Gernika Lumo artekoa, Gernika Lumo eta Busturi artekoa eta Sukarrieta eta Lamiaran artekoa. Hala, Lamiarango araztegia maiatzean martxan jarriko duten arren, azpiegitura horrek ezin izango ditu eskualde guztiko urzikinak tratatu, loturaguneak egitea falta baita. Desadostasunak tarteko, Arriolak elkarrekin batzeko deia egin die Eusko Jaurlaritzako ordezkariei Urdaibaiko saneamendu integralari irtera arin eta egoki bat emateko. Zapatu honetan bigarren gazte eguna hartuko du Busturiak. Iaz antolatu zuten lehenengoz gazte eguna Busturian, eta orduko arrakasta ikusita, aurten ere egun hori ospatzea erabaki du Busturiko Gazte Asanbladak. Antolatzaileek jakinarazi dutenez, etenik gabeko 20 orduko plangintza ekarriko du zapatuan gazte egunak Busturira. Azpe auzoan egingo dute iazko moduan, eta herriko gaztetxoenentzako ekintzetatik hasita animatzen den edozein adinekoentzako ekintzekin osatuko dute eguna. Eta gure esku dago dinamikak erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko du domeka honetan Aian izen. 12:30 ipini dute hitzordua Mendietako plazan. Kirolean Urdaibai eskubaloi taldeko senior neskek finala jokatuko dute asteburu honetan, gainera nazional mailara jauzi egiteko aukera izango dute. Saskibaloian Gernikak Esbek Euskadiko selekzioa hartuko du martitzen honetan Gernika Lumoko Maloste kiroldegian. 8:00 hasiko da partida eta ibilaldi kulturalaren barruan antolatu dute. Eta kirol agendari errepaso eginda, joan den zapatuan Gernikan jokatu zen duatloiaren irudiekin agurtuko dugu albistegia. Gogoratu, aste santu ostean izango garela berriro zuekin. Ondo izan. The things we used to do and used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. When you need a way to beat the pressure down, when you need to find a way to breathe, I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. If you wanna see me when the crowd is gone, used to be
easy, can't you see? I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free.